Iraiak bost, bai, ja iraian gaude, baina oraindik udako jai desente gelditze zaizkigu. Guantxe, jaiak lekeition, Leister ondarri bin. Zedo montre, ez dut ezer ulertzen. Ai, ama, bakit, antzar bat, lekeitiotik iesiko zuen. Hurra, hurra! Purra, purra esaten altzaia antzarri. Bueno, ez dakit, baina nik ala esango jat. Purra, purra, oazen platora, purra, etorri gukin. Gaixo lagunak, eguerdion, eta gaizka ongi etorri, zer moduz? Eguerdion, zeuribe. Utzialdi egizten gaur. Justo, trafikua, zerratuta. Antzarreguna, ze eguna ondila zuentzako. Ja, nervioso nao. Nervioso ala. Ona. Bueno, antzarrak ikusi zuen entzun deula, baina hemen gure saiokoa jarri etxantxetan, han antzarrak guain plastikozkoak izateituk, ez da? Plastikozkoa esan dara kautxua edo. Kautxuakin edo. Eta horre eusteko ondo? Bai, nik ez dut aproba, nik kautxua, ni beti benetakua. Ni beti benetakua tokatu zai. Hiru bidar zunaz, da hiruruten benetakua, bai? Bikain. Bueno, lagunak, dita, zukaldean, zemuz moldatzeaiz? Bueno, gusta asko, ibili be asko, hamak asko erakutzen dau. Ba, orduan fina izango aiz, baina, gero estiluz kasa. Estilu? Ba, hori guantxe ikusiko jau, Bueno, ikusiko zuen lagunak, kuyatxo, piku eta fetakin ingo dugu entxalada bat, hemen tartarba lagungarri bezala, eta besti gabe, arrautzak ingio kurruskari beresi bat, eta menta horri batzuk gainean jarri, dotore, eta usaintxu joteko gure gaurko entxalada. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta gaizka garatuko izu pausuz nundin doa ibiliko gehan, bale? Bueno, ingo deuna da, esan deun bezala kuyatxo, piku eta feta entxalada, ingo ditu kuyatxo hauek xerretan moztu, sartaiti pasa, eta hori izangoan entxaladan oia. Oi hortan jarriko deuna da, pikuak moztuta bastarrian, feta gaztat baitare hortikan, eta gero intxaurrak pusketetan botako ditugu edo raiatuta gainetikan. Erdian utzune bat utziko dugu, zergatikan? Hemen presatuko deun tartarra, bertan botako deulako. Nola ingo deu? Hemen fueta dakau, pusketa bat hartuko deu, asalak enduko jau, eta lauki txikitan ingo deu. Tomatiai, asalak enduko jau, asillak ebai, eta ingo deu tomate konkase. Mamilla bakarrikan, da lauki txikitan. Tipulina ere bai txikituta, alkaparrak ebai, eta ziapia ere bai. Hori dena nastuko deu, eta entxaladan erdian jarriko deu. Hemen dakau geho martorriak eta limoia. Martorri, limoi, olio eta gatz pixkatekin, ingo dugu aliñontxo bat, eta albotikan botako dio aliñontxo hori. Eta hori gutxi balitz, esan deun bezala, arrautzakin ingo dugu. Arrautza irabiatu, tortilla frantzesa batitea jungo gainean bezala, olioa jarriko dugu bero, eta gero jungo gea tantotxo batzu bezala botatzen bertara. Orduan, suflatu ingo dira, eta gero kurruskari bezala geldituko dira, eta hori ere bai entxalan jarriko dugu, eta bukatzeko, menta oztopare bat jarriko jau, eta gaur egun ja preste ongoa. Espero dugu bukatzeko ordurako. Bueno, hasiko gea lanian, esan deken bezala, fina izela, bueno, hau esek txukutzen jungo aiz. Beitu, ingo deuna da, esan duen bezala platera azpinan jarriko ditugu, eta ingo zuna da, hola moztu beren txiki gedatuko pixkat trabeska hartuko zu, bale? Pixkat trabeska hartu, gutxi gora bela zentrimetro erdikuak horrela, pregitzeko, hauek untxientzako botako dagoen organikoa, bazterrak gorden goitu untxientzako eta bestia barruko erabiliko dugu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni hasiko naiz tomate garbitzen. Venga, ekin ingo dio. Bueno, kontatu bezala, zenbat aldiz tokatu zai zuri antzarra guztia? Hiru aldiz esan dezu? Hiru bidar. Hiru bidar, bai. Vale. Eta zenbat bier gora eta bera egintzen duen? Bueno, lehenengokuan flojito, lehenengokuan bat eta erdio eta jauzi eta kriston golpiaz bertan itxi. Bai, golpea ondila? Bai, lehenengokua bai. Gero bigarrenian bi altzada eta erdi, ine basan. Da, horbe golpiaz fuera.
Kanpotik errezen mateik hori, igual, gero suerti be bada, eta gero bai pixu gitxi, eta ordune dantzan gehiago, eta bakizu. Da gero, askan bidarrezu nintzanean dala 8 urte, 8 altza daine mazan, hortzen exito gehitxugo. Da hor, bai, da hor, mini gitxien. Min gutxien, Hor ondo atrapata, ondo jauzi, eta holako batian irabazi zen duen, aietako batian? Hori da. Hortan bai. Hortan, hortzen irabazi neban. Sari nagusizia, bueno, sari nagusizia izatez da, noketzen da bezen, altzada gehien, kokota. Bai, premio pare bat zeudeko, ez da? Bi sari daoz. Nagusizena da, kokota kenduta, altzada gehien. Osea, egite bat, bi, hiru, lau, eta 8 eta kokotakin gelditu eskuan. Hori da, sari nagus... Kokota kendu nahi du esan, antzarran lepua ebaki eta zu buruakin gelditu bertzea, ez da? Da, nire kasuan esan hori, nagusizia. Nirean izan zen, altzada gehien. Urte horretako altzada gehien, 8 altzada. Beste sarira irabazi banak, ez bano konfundituta lau eta kokota edo kendu bazan. Orduan, eta nola izateitu, nundi noa ebiltzeitu gutxi gora bera? 8 marka honaek, ni basiki garai baten askoz gehiago iteziala, ez da? Gaur reunian, 8, ba, bueno, oso ondo dago. Oso ondo, desentillo, ez da usan oso ondo, neure buruari lora botaten enazaziko. Baina, gani goratzen haze, australeno, gu gaztik, gome gaztinaz, baina umi gininean, 10, 15, 20, ikusitxan daukatez 30 inbazan egon dela. 30, 30 nipetzo rekorra bera dela, 30 inbazan, egon dela 15 urte edo, 20 urte edo, bai. Eta hoi plastiko esko antzarrakin, ez? Gogoen dala 20 urte? Lehen beti benetakoa. Benetakoakin. Da, ondala 40 urte hueltan, bisirik eta dana. Bisirik eta dana. Bai. Eta, arek gehiago uste zinan, gogorro guan, guen plastiko eskoa baino? Esaten dabe, bueno, ni plastiko eskua zainbeste informazio ontsen askanengo 2 urtitako asuntua da, baina esaten dabe, hori, lehen, hiltzeko modua eta itxik, gogorro zirila, eta lehen gehiago dudari parik, gaur reunian askanengo urtietan benetakuak gitxi aguantaten bazan, altzada gitxi. Vale, onda. Bueno, eta bentsa seinale ona, ez da, animalik ez duela sufritzen, zera beti horretitu polemika horiek, eta bai gero hilda, baina guain ja plastiko eskuak, ez da hildarez, ez da? Askanengo 2 urtitan, espano konfundituta, 2 urtitan ja goma eskuak, ja dana goma eskuak. Hasi ziren benetako goma esko, hori, txandakatzen, eta ja askan urtean, askan urtietan goma eskua bakarrik dira. Ondo. Egia esan animalik eta beti ez da ondo gure ambientek eta ondo pasatzea animalik sufriarazten, ez da? Hori da, gaur... Traizio bezala gelditu da, baina, gomazkoak initia bali bada, gomazkoak hobeto, ez da? Bardin alba da disfruta gainera, purista batzuik gaizki irutuko zailo, baina, beti danontzako inoizetziok ondo iteik eta... Hori bakizu zelandan, hori bakizu zelandan. Hori beti-betikua. Ondo, eta gaur, hemendik aniesiko aiz, eta nola ziak eguna, nola ziko... Kontatu txapelketa nola ziaken, basekiak kuadrilla jute zeatela, txalupa batian, bat gora igotzekela, kontatu zehazki nola eken? Bera ekintzia, asuntua zen da goizetik. Danok kuadrian, danok nervioso tengare egun horretarako, batelak eta preparate eukitzen duz, eta hori, importantia, jatekute da prepara, karruak eta isotzak eta... Leno garrantzalia bezala, ez da? Aiateko ez badago, batean ez? Hori, euskaldun oitxura erra da. Da gero hori zen, plazan pesaji etzen da. Zerren pesagia? Antzarrapatzeileak ezin jaguk 35 baino gehiago. Osea, horri gotzekenak 75etik ezin di pasa. Ezin ja pasa. Igual kiloak botan kendu beharko nian gainetik, Ni joten haze pixura eta niri pixatemen. Iri beti ondo. Pixabe, da baskulara ipasa. Piskature. Iroek iotiztea. Sartu za plomo batzuk boltzikuan. Da gero hori, pesagia eta sosketia, ia pagotxari zein zenbaki. Zuk imagina, partaide bali bada, egun kuadrilla egoten dia, Egun batel. Lekitxarrak, ez dakit, irota mar, gero lehartio sonaldekuak, eta gero kanpotarrak esango. Zaustarrak aldi hau june bai? Nahi dinikenak aldi apuntatu? Bai, baina hori zen, zenbaki izan normalian askanetako izango zuena. Bai, oza, preferentzia lekitxokuari gero lehartio eta gero... Baina badago kupo bat, adibes 200 lagun aldi apuntatu, kupo bat egon gak, ez dago moten, arratzaleko lauretan hasten da, da ez dago moten, denboikan. Ez dago moten gabak egunak horitzeko. Orduan, zenba denbora daka kuadrilla bakoitzak? Bertara junda nola ziak historia? Hori, gero zenbakizen arabera laurak hasten da. Eta zenbakizen arabera, ja, zu preparaten zoiaz. Leheneko zenbakizen bazara irutarrezetan, ja, edo... Hor normal ideala izaten da, hor erdiparian da, eskatxua ja, batelian, saltzaneo, bestia... Ja, ikusi bestia zein duen, aurren egonenak, hor, no? Da gero asuntua, zenbakiza urbiltzen zoizen eginean, hori,
ipini buja bat egoten da. Bai. Eberan nun hasi, azteko. Bolla bat, ez da bulla, bale. Bai, buja bat. Da gero kozu minutxu terdi. Minutu terdi. Antzarrera heltzeko. Bertan mikrofonotik esatotzue, da minutxu terdi. Pasen bat distantzi dago. Ba, esango zu, Asko ez, no? 1 metro. 1 metro, bai. bale. Baina gero bakizu askotan batzuk entreke trauk, inda patroi fina izan bihar da best. Batzutan dago gestia ez da nahi iristen minutu tardira. Bai. Eta ez bazea iristen, eliminau. Antzarra altzatotzu, Bai. Ez tozu parte hartzen, eta gaina zigorrak basu urren urterako. Bai, Bai. Zigorra urren urtia, askanetarik otokaten jatzu, edo zigorrak basu. Hori zer hartzen. Bale, orduan jutezea, eta 75 kilo baino gutxio pixatu dunak eusten dio, ez da? Bai, da ordoia patroin ondun beti, hori, harrapatzailea. Bai. Kuadri eta kuadrin launak eta, bakizu, historian aluan, polgorizuan, da gero, hori, harrapatu antzarra eta gora eta bera. Gora eta bera kuadrilakoak botatzen duen, o beste kuadrilakoak, nola izatea? Abadi Moian, portuko pasealekuan daukazuz, 15 de gizon, momentuz gizonak, tiratzen sokatik. Eta beti berdinak dira, danoi tiratzen dionak. Hori da, tiratzen dabe, eta dauke buru bat, txistu joten dau. Gora eta bera. Gora eta bera, eta eurak abizate hotze, noiz gora eta noiz bera. Ikordu neurriak izan de garrantzitsukela, 75 kilotik gertu dotia, hain gora eta bera esimiltzeko, ez da? Hori da, azkanin 60 kiloaz nik hori beldurra, 60 kiloaz pisu txiki azeta, hanka gora eta gero zelan jauzi, eta hor dago estrategizia, hori da. Eta gaizka, hor bakoitzak bere potina, potina ditu jok, ez da? Bai, batela. Bakoitzak zuena dakazu, ez da? Zuek, kuadrialekon baten naek, baten Hori modu ezberdin eta azkanin edo gurasoetatik ekarte hotzu eta horitxo hotzu, esan da erregala edo hori, edo ez dakin nundi lortzozu eta erositxo osu, edo hori modu ezberdin atoz lortzeko, hori bakizu, bakotxe. Gu lortu genuen, dala 15 urte gazte. Bai, goiti berak itean bezala, bakoitza bere egin berrik, ez da? Lortu genuen zar bat, motor sarra, motorra az, kendu motorra eta kuadria gotxerako batel bat. Eta gio hor, bakoitzak izena dakazu ere bai, ez da? Hori da, nola ez, prepare, torreinaz, astopotruak kuadrilla. Astapotru nahiko ibiltzekan, bai. Bai, gainera, got amar mutil gara. Oita amar, Zorionez, da zoritxarrez, horrek ekarten da dendanaz. Da hori zen, astopotruak kuadrin izena ipinitza batelian, da gero urte, zu lelo bat ipinu ezu. Batel bakotxak, edo kuadri bakotxak, lelo bat ipinu birdau. Eta zein da zuen lelua? Ez, leru urtien arabera eta testu ingurun arabera izaten da. Bagoala izan da, aldarrikatzeko edo animateko nonor, edo edo zetako izan da hori. Bueno, gaizka, hemen kuiatxoa inditugu, geho plantxati pasako ditugu, hori ondo, eta ni hemen tartarraiteko, aurrenengo urratzen mandet, eta pixkat itzein dugu antzarra egunez, erreportai bat ikustea jungo gea, ikusiko zue. Gaina hemen gaur kuiatxua eskaula, zautzaino jungo gea, lurreko biziak ikusiko zue, zer nolako kuiatxuak hasten ditun, bere negutegi eta kanpoan ebai. Kaixo, eguerdi hon, Mikel naiz, lurreko bizia proiektuan gaude, hemen Zarautzen, eta gaurkoa nire kalabazinak erakutziko eskizuet. Ikustezue, kalabazinak guaindala gutxi landatu genitu hauek, guaindala pare bat aste hola, baina, negutegian dazkat beste batzuk, ja biltzen hasi gen eta landare handia daudena, así que igual, horiek ikustea jungo geha beto. Hementxe daude, gure kalabazinan egutegikoak, nik uste zuen bezala biltzeko moduan daude, eta hauek landatu genitun, martxoa ingurun edola, eta negutegin landatziakin lortzea gauna da, garaia luzatzia eta kalabazinak biltzen lehenago hastia. Kuriosia bezala, negutegia nola osta hondiak ite ditun eta asko okupatzeuten, gure kasuan ite deuna soka batekin lotze deu, eta jutegea landaria honditzen doan bezala sokara lotzen, eta hemen altura ontaino hartu dezake garaia bukatu arte. Eta horrekin, humedadiak eta ekiditze ditugu, eta tokia gehiago aprobetxatze dugu. Kalabazin landarea bertan, arra eta emea eukiko ditugu. Makilo ontatik astean loria arra izango litzake, eta hemen ikuste zute loria daola baita, baina kalabazin txiki bat datorre hemendik hori izango litzake lore emea. Eta hemen dakau kalabazina hartzeko moduan. Hemendikan kutxilloakin moztuko genuke.
Bueno, hemen dakau adibidez, beste tamaina bat baitare hola saltze dela, moztuko deu. Hau da, tamaina txikigua, ohandikan loria ez du bota, eta bueno, batzuk hola nahi izateute, loria jateko baita oso goxoa izatea, hasi que kliente batzuk hola eskatzi gute baita. Hauen mantenimentuan garrantzitsua da ureztapena. Ez dute gehiegi etzaio gustatzen, baina gutxi girez. Hori oso kontutan eduki behar da. Beste aldetik, arazoak egon izan dira polinizazio aldetikan. Gu gure kasuan, hemen inguruan landatzitugu loriak eta hori, orduan polinizadore asko dazkau eta ez dugu arazo hori eukitzen, baina batzuetan kalabazina txikila danean usteltzen haste baldin bada, horrek esan nahi du polinizazioa ez dela ondoin. Eta oso garrantzitsua da, ez bada polinizatzen, kalabazina ez da hazten. Eskuz polinizatu daiteke baita. Lorearretik hartuko dugu polena eta pasako genduke lore emera. Halare, variedade bat ezagutu denik, variedade hibrido bat atea dute polinizatu behar ez dana. Hori erabiltze da askotan, nahiz eta ohandik bero asko eginez, landaria hazteko gaitasuna badaka, baina polinizatzeko arazo hori nola egotean, batzuk garaia aurreatzeko erabiltze dituzte bakarrik polinizatzean variedadeak. Bueno, eta kalabazina denok ezagutzen dizue, sukaldian, azkenean dakazue jatia edo plantxan, edo puria eginda, edo rebosatuta, urrea espikoakin eta gaztakin, edo modu askotara. Nutrizionalko esango genuke fibra asko dakala, eta digestio astuna dakan jendiantzako oso ona da. Ni baratzen hasi nintzen, gehien bat hasiera batean nera amai laguntzen, nera amona jute zan Zarauzko merkatu plazara, gero hauen nera ama jute da merkatu plaza eta nik hartu pixkat baratzen martxa hori. Eta merkatutik aparte baita ere iteitugu etxez-etxeko otarrak banatzitugu baita. Egia esan, programan azaldu nintzanetik, jendiak merkatuan eta ikuste du edo goratze da, esateko, jo, ikusi zaitugu telebistan, eta bueno, jendeak gusto hartu du. Bueno, gaurkoz nahikoa kalabazin bildu dugu, bihar bueltatu beharko gaz, hauek egun batetik bestea asteia. Lurreko bizian partetik eskerrik asko bisitagatik, eta hurren arte. Agur! Haupa Mikel eta haupa Ire Baratza, Ire Negutegi eta dana, egia esan zetxukuna, Mutilearra. Ni baino gehiago, Ez, Irearra, baino behare, bakoitza berian, ez da? Bakoitza berian, baino hau barazkikin nahusi. Horrela jarraitu eta gugurian jarraituko jau. Eskerrik asko, bene eta Mikel. Eta jarraitu esan deken bezala plazan gehiago saltzen, da saski egiten eta hori dek bidia, gudan hori osasuntxu mantentzeko. Bueno, gurean jarraituko dugu, hemen kuiatxok banatu ditugu, hau gero entxalada montaia ingo dugu, ni tartarrakin jarraitukoet, eta zuk ingozu esan dugun binagreta emulsio hau, bale? Hemen dikan hartuko dituzu, atakazu txortena, belartxuak ateako dituzu, eta hau organikoa botako dugu, bale? Dana ez, ni uste laurden bat. Ez, ingo ekena gero, bai, hemen birrinduko dana, bale? Lehendabizi hartuko hau, eta desienteak akenian ja, bertan sartuko eta masatxua ingozu. Behin masatxua egiten dezunean, limoitxo rota botako dio. Azalan raiadura pixkat, eta gero olio tanto bat, eta gatza, bale? Eta gero prestutziko dugu, entxaladan gainetik botatzeko, bale? Hau zure kontu, eta ni hemen leheno tomatiak inditut, eta guain fuetakin jarraitukoet. Hauek gero ingoitu, hemen dakatau, eta hortxe, bale. Eta bueno, zuek, nola aukeratzen dezue zein igoko dan, zenek helduko duen antzarra? Bueno, gu dela 15 urte hasi ginen, bastante gazte, da lehenengo kolegia, lehen esan du mogura, 35 kilo. Horiak riba, no? Ja, listo. Erdiak fuera. Bate hori bat, handiz, no? Listo, kanpora. Da gero, hori, gero azten izaten da, nok nahi da ben. Nok nahi da ben, eta nahi donun artian... Bat baino gehiago balin badaude? Hori da, sosketitzen dugu. Beti errespetaten lehenengo bidarrezutia. Hau da, ni izun banaz behin baino gehiagautan, ni jazta guazta... Beste batek aukera zekak. Hori da. Eta holantxerik. Gero batel bakotxak edo kuadria bakotxak beren politik eukiko dago, Baina, bueno, gure kasuan holantxerita, zuzenian. Ze ondo, no? Nahi du nahi bentsat aukera ematia, ez da? Hori da. Eta hor, normalian, desente jentea apuntatzek, desenten artien itezu esosketa hori, o batzutan igual inorretziok eta norbaitek jatea berdik bai o bai. Galdera ona, babitu, hasik eran da, izaten da, betiko ganak batel gehienetan, kuadria denetan,
beti ija burrukan, no? Lau, bo, sei, urteten dugu. Bai, beti baiezkoakin, ez da? Baina denpori aurrera zunala, bakatzen duten da. Eta ni kuadrillas bakarri zunaz, daia irubider zunaz. Horrek nahi dago esan. Bakarrik gelditzen nahi aizela. Ez dakit ni bakarri, baina bai. Eta urten be, ikusiko. Bai, ikesatekena, bai, 18 urte, 25 urte, sasoian dana nahi dileko, bai, hori da. Eta gero gagoz, adineko, edari hauken kuadria batzupe bai, eta euren semiari eskatzen edo albokuari itzotorko zara. Eta hoi trampaek o balillo igorrek? Balillo dago. Balilloik? Bai, askotan pasaten da, kuadria inorrez dago, eta beste norek parte hartzia, harrapatzaile moura. Garrantzotsuena, txalupa martxan jarraitzia, ez da? Hori aktibo beti, Vale. Bueno, eta orduan hori indagero, hori ja aukeratzikenak, kompromiso asko dakak ire kuadrian aurrian, oie ustea jutea izenian? Bueno, segun zela guzari, norbera bat... Igual traguak edaten nahi, lasai hona, gaurri nitokatzen zeikela eusten. Baskaitan lasai hona, hori ez. Da gaina igual esan gotze, txupituk era, moskorra zuzera. Baina, bueno, hori ja, bakotxen hori da, danokara, pixkate, nire gueta banaz autoexigente txua, eta igual kompetitibu, eta bakizu. Gaina egon doatea, no? Ba, norbera itxik, ez, bai. Ona, bueno, eta hor, gaizka, ekarriek hor, argazkita guztiet, horri aiz. Hoi zenba garrengo saiakeradek? Hori askana, hori irabazine gana, bai. Ondala, ja, sortzurtetxu ikusten da. Eta baldak izen bagarren altzaldiaken hori. Hori ezin jotzute. Lautik bera. Lautik bera. Bai, lautik sortzira, jertzi burutik epine hori. Bai, ondala sortzurte. Ja, hor jartzen zei jertzia buruan, ez teke zer ikusten, ez da? Eta txarro hori baino arnasi hartzeko. Eskanin egu jertzik eta urak, pisua eta ur. Eta kanpatea eta hasin arnaz hartu, ez da? Ordune, klaro, ez dutzu izten hori etxen. Horretxek bizkatxo bat hori etxen dau. Eskerra, bestela zen bat inberrituan, hemen sortzi? Gero esango nahi launak, ez lau flipauna zen da. Ondo. Bueno, eta aurten baldakazu ja aukeratuta zein egingo duen, edo azkenengo momentuan aukeratzea hori? Azkenengo momentuan erabakiko. Igual, zeunetik neue berriro. Ni beti prest. Ni beti prest, ondo. Eta hor, oinordeko bat egoten dek? Zeatik, horre imaginatu azkenengo momentua, mareo txiki bat, bate kale iteikela, ze? Edo ein aurre topan honor, edo bestelan, ez dakitz. Bai, edo bestelan esan da, participa bez, baina hori pizkatxu bat hori da. Claro. Baina gero zigorrek bitxo zuko hori izen emon da zagoz, eta hori, osake... Hori gaizki, eta herrien aurrian okerro, Hori da, imagina. Aladek. Bueno, eta eguna, hoi, antzarran eguna, antzarran historia hau bukatzen dekenian, nola jarraitzen dik egunak? Bueno, antzarra egunena luzi xaten da. Lauretan hasi, da sortzira, behatzira goza luzi xaten da. Da kuadria goza beren antolamentua aukitzen dau. Bu normalin etxen du harintxua batelian sartu, antzarra harpatzailean hori egin, gero bertan pizkatxu bat itxon saltzan, ze, klaro. Bukatu arte tinglaua. Baina dana amaitxu artekuk ez dugu etxen. Harintxua dutxatxu bat eta txikite horako eta ixisen da politxa iluntzeko gabeko txikite hilu eta... Hori noiz aizte duretik, urrengo egun arte nahi kenantzako, ez da behintzat, ez da? Hori egun, ozen bat irotik horrek. Hori habilia libre, hori betik da. Baina urrengo izime martxi baukazu nahi bozu, hori... Nahi bozu bai. Bai, zertikan hori, egunero dituken horiek, ostia, ni luzeit ez exitek egila zan, Bai, baina... Eumen euskal jaiak ere luzei izateituk eta goiz-goizetik hasi, eta batzutan afaldo orduako, ja esatek aia, igual etxea tokatzen zaite jutia, Hori, egunen arabera, batzutan bakizu. Etxera errez, da ez da... Eta batzutan ezin. Ondo. Bueno, eta orduan, aurten ze, geho kontzertua, pentsatzen txosnak, danetik gongo, egunetan. Bai, hori eguna izaten da, izadana libre. Baina bai, kontzertuak, txosnak, herriza gorarte oten da, edo nudik etorten da jentia. Gainera, herriza sarratuta oten da, itxita oten da, autobusak eta asko, berri ezberdinetatik orduan, bai, kristone movimentua. Izaten da, herriko urteko eventu da. Urteko eventua, ez da? Ona. Bueno, eta bertan, antzarra zeiteie, plastikozkoa iten duen hauen, nun iten duen? Legetioen bertan iteu, nun dengak ekartzen du hori? Hori enpresa bat da, goma askua, Antzartek deitzen da. Antzartek? Eta, Antzartek, enpresa batek, zehazki ez dakiz zein enpresa dan, enpresa Antzartek, baina nundi datorren ez dakiz, eta hori zen, atrapata dauke, beran, kokotene punto baten zemate iraun aldaben edo ez da beti 10 irauten dago da, 15. Vale. Norberin pisua. Desberdina dek. Hori da, desberdina da. Ez da proportzionala betian,
Ez, nahiko irregularra da, osea, bueno. Ados. Bueno, hemen inberrekena, oso ondo, pastatxo egin dekor, Nahiko- guain horrekin botako jokena erraiadura pixkat, eta gero erdibitu, eta zuko pixka botako jok, bale? Eta bi limoian zukoa botatzen jokenian, berri hon masatzen jungoiz, eta ego ja olio botatzen jungoiz. Lehenengo sukua, eta gero... Lehenengo raiadura pixkat, Vale. eta gero zukua, bale? Oso ondo. Horrexako raiatuko moztu baino lehenengo. Ederto. Bale? Eta ni tipulinakin jarraituko jat. Ona, bueno, eta gaur bertan, ETB-en saioa emango antzarrana, ez da? Bai, lehen Ez da horrengo aldiz izan, ez da? Bai, ez, emon izan dabe, eta nik ez aitza audientzia, baina... Arrakasta, nire oi hartu inguruan- ondila, ez da? Nire inguruan eta, gente, hainbatek ikusten dabe, eta, hombre, dandan ez dut uste, hori friki jentzako izango, dandan ikusti, bai, Bueno, etxian zeudekenak lasai, bai, ezin dikinak behintzat area lekitu aurreatu, behintzat goxatu, Atasko festa lasaten. goxatu, ez da? Bai. Atasko onda. Earki. Eta, bueno, horze, lehen esan dezu gizonak egote jala Zose aparkatu hau larrei edo ondo, edo... Oso ondo, nahikoa, bai, guain erditi moztu, zukua bota, ligatzen jungo aiz, Oso ondo. eta ni botako jat olio pixkat eta gatza pixkat. Oso ondo. Eta gehatuko ekoi ezin hobe, ikusiko ekoi erdibitu, gatza ja botako zio, zuku bota pixkat, erdi batekin nahiko, oso ondo. Vale, oso ondo, ezin hobe, vale. Eta neskake bai hartzen due parte, ez da, bertan. Badakit, garai batian ez zuela inorrek hartzen, baina goen dela desente ja baten batek hartu zulo, eta goen ja bintzat bertan doela presente, ez da? Bueno, hori progresioa norberak ikusi dau, lehen ditxi batzuk animate ziren, eta zorionez gaur egune asko animaten dira, eta kopurutzua da, parte hartzaile, parte hartzaileak neskak, bai, kopurutzua da, orduan bitu, beste lako. Eta parte hartzen duen emakumiak, ia danak lekeitxarra dia, o kanpotik etortzen dira emakume taldiak bai? Hori lehen esan dutzuten modura, batelen arabera, lekitzarren batelian, lekitzarrak aldira zuan, edo etorri alda kanpoko bat lekitzarren hor, edo leharti bai ingurukuak, segun batela norundan, eta libre da, hori hor zentzuan libre da. Hombre, kanpotarra bada, lehenengo numerutan ezin da, lekitzar murez. Hori garbi eta argi, no? Hori olantxegita. Danetik ezin degi, gaina kanpotik etorri eta aurrena, ez, Bueno, eta bertan, zein de gakua antzarrai lepua ondo usteko? Hor ikustizkianik, ikusi izan dizkia jata hemen dizartu, hola, heldu, zein de gire teknika? Estrategiz berdin eta hoz, eta bakosak berenera, edo, bueno... Ez da nahi kontau igual. Ez da nahi kontau igual. Hor ez da sekretu. Baina ni beti hartu, ipini bezua. Hau de garrantzaran burua, hola, no? Hartu, sartu hemen, da, hemen estutu, da gora. Eta gora eta bera, Gora eta bera, eta gehizen, bai. Gero igual esaten dabe, hemen norbera igual psikologiku da, baina hemen ondar pizkatzu bat eta... Bai, lija pizkatiteko edo, Ikusitzak bat ez lija, bentsat ez afeitau hemengoa, no? Besapeko behilia gorutze. Lagun bateri, amumak hemen partxipinitzen lijateko. Bai, Da, ez agarrateko. Eta, gero, nulo. Hori legala alda. Presio eitzala, gero. Presio eitza. Egia esan horre, triki baina batzuk egongo, ja, danak ez dia legalak izango igual, ez da? Lehen oinoz kutsiuk eta erabili despetza. Nola? Kutsiuk, eguale eskuta eta trampak eta honi izan dira. Bai, Baina, honi jarri. Baina, batez. Bueno, ikeman horre, ikusi ezu, ja pastatxua nola indezun, gordak hau, martorria, zilantrua dela, dakau limoi pixka gatza, eta guain, jungo gorea, betu, olio pixka bota, eta ikeman. Eta hori ingo jau, emulsio bat, ligatu ingo jau. Eta ja, olio hori juten danean, beste tantotxo bat. Eta jarraitu ematen. Zoragarri. Vale. Eta hola jungo ditu txirriki txarraka, emulsio hori prestatu arte, tartarraiteko dena listo dakat, alkaparrak barroa bota, botako ez ziapia bertara, vale, hemen hau botakoet, hau naztuko deu, eta esan dakoa, jungo gea beste reportai bat ikustea. Bueno, eta gaina jungo gaituk lekeitu daño, ikusikoek, itxasontzin hueltat emango deu, ez da antzarregunian, zeatikan gainezka gango zan bestela, beste egun poli baten, eta ikusiko zue, ze itxasontzi polita, kuliska, ezin hobia, buelta bat eman, eta bertako kanpokaldek ezautzeko, itxasotik ezautzeko, gure lurra. Guazen area.
Eta zoragarriak dira. Gero, hor daukagu bai, Kaioan kaorien kolonia bat, ontxe dauz kumaldi betian, eta hemengo kobazuluetan, lekitizon esaten jakenak, irako zurtziluak, hor karrabasuak edo batuaz ubarroi motxodunak egiten dituzte abia batzu. Eta aurten bai, belatz handiak, alkoiak, egin dabe kumaldi bat, horko zulotxu baten, hiru kuma atara dituzte. Bueno, hau da, Antzoriz, Lurmuturra, Santa Catalina, bertan, hor goian ikusten den torretxu hori, Santa Catalinaren ermitia bat izan zalako, eta konbento bat egon zan bebai. Gero daukagu farua bebai, farua 1862 urtien eraiki izan, martxan dago faro modura, eta gero beheko eraikinetan dago navegazioaren interpretazio zentro bat. Eta geroan, ermitaren eta konbentuaren azpizen, han eskerraldien ikusten dien kobazulo horretan, hor astarnategi paleolitiko garrantzitsu bat topa eben. Ondala 12.000 bat urtekue. Arrantzan be eike eben, eta topa ebezan, holako araina, oreine adarre ziniko arpoi puntak Bilboko Museo Arkeologikuen daoz, eta hemen bitxikeri modura topada munduan ezagutzen diren gizakiak jandako makailau arrastorik zaharrenak. Ondala 12.000 urtekue. Eta eizirian 25-30 kiloko makailau. Han azken lurmuturra ikusten dana, matxitxako da. Gero barruan dago bermio eta mundaka. Urrengua hori da ogoño. Eta ogoño azpizien ja eskumaldetik azten da agertzen izaro irlia. Gero barruro dago elantxobeko herrize, gero hor barruan egongo litzateke ia, eta hau da apikale lurmuturra. Eta honek diraz, otoizo mendize, dekozela aize 400 metro, eta da Euskal Kostaldien daukagun olako amildegirik altuenetako bat. Bueno, Joseba, hauxe da kuliska, ikusi dozue, zelako txanguek egiten dugu zen, eta zelako bista ederrak ikusten diren bertatik, eta nahi dozuen erarte, etorri, eta hemen eskuzabalik hartuko zaitxu eguz. Agur! Agur! Haupa Jon eta haupa Xanti, ze hori izan behar duen zuekin txalupan jutia, zen badakien, nola garatzen duten esan deun bezala itxasotika nola ikusten den gure itxasertza, eta nola azkien punta guztik, ertz guztik, eta ze txalupa polita. Ai ama, dana egurrezkua, ona. Ikusti bakarri, ja. Aikan ikusiko, moilan ez da? Eta sartu da laiz bertan. Ondinoko ez. Utzi bono bat, gaizkantzako, bilo jungo dituketa, Ana hemen dago, Ana goitia, eta igual iluro jungo gea. Bueno, eskerrik asko, erakusteatik, eta ea txalupan ikusten gean. Bueno, inbiar deuna hemen, tartarra inda dakau, esan deuna gero arrautza prejituko deula, hola, modu berezi batian, eta hemen berotzen jarriko dela pikua, sartaia, eta jungo gea kuiatxua markatzen esan deun bezala, platenan oinarrin jartzeko, gero jarriko deu pikuak, zula gunduko ja zula mosten, eta fetare bai zu mostuko zu. Hau, erraz hartuko zu, hau egaina azala oso finak, Igual, iskinak entzei jo horrela, vale? Eta gero, iteitugu hola. Arituak horrela, vale? Zoragarri. Venga, ire kontu. Narik labana fina edo hori moldatuko ez? Venga, heldu hoxe. Vale, inbiar deuna da hau berotu. Kuiatxo martxan jartzeko. Eta beste sartai bat bihar dut berotzen. Esan deun arrautz berezi hori prestatzeko. Venga, dana bideratuta dakau. Eta mingainai jarraitu behar dio ematen gaizka. Bai, bueno, bertan, bai, nahiko abila bai. Ze premio ematen dile antzarregunian irabazliai? Bueno, bizari daoz, bata kokotak enduta eta altzara gehizen, eta bestia altzara gehizen. Bizak dira bat txapelaz, da bestia txapel barik. 300 euro. 300 euro, bale, baina bilak premio iguala? Bai, bale. Pentsateoz, bai. Eta 300 euro, isatez, harrapatzen lintzako, edo, horiak batele kuadria bagotxak erabakitzen dau. Bale, osean, bere zerdek, bakarrikan irabazteik eusten nahi dekena o kuadriak irabazteik? Bueno, pregunta ona, nik itzela personala da.
hori egiza da, gero... Banatu aldezuela lagunekin, Hori, eta? gero bakoitzak erabakitzen da bela, zelan sakabanatu. Baina gure kasuan, nik irabazin ebanean, nik kuadrillari parrilla batera inbitan eutzen inguruko ondartza baten. Bueno, eta gero basekiate bai, mazta txapelketa gotekela, ez da? Mazta hor kukaina, bagizue hor kukaina zer dan. Hori koipiakin jartzegoena mazta lehiak eta oire... Mazta puntia. Este gerretxa puntaino iristia, Lekitxon mazta puntia. Mazta puntia, vale. Bertan boriote eta antzarre jaiza maitxuta gero, bertan abadi moian, bertan portuan, egoten da, hori zen jolasa, hori zen txapelketia. Ni neuk egiz esan gotzut, sekul ez parte hartu... Batelian nabienetik ez, gaztetan, umetan, bai. Baina oine askanetan ez... normalean batela eta bateleko historia, tango jaiza, tango saltzia... Claro, dana ezi, no? Hori da, normalean... Laiko batea tokatze aldia. Bai, maitxu eta segizan. Lekitxarra asko ez dut uste, baina, ez nuen berbarik etzen. Igual gaztetxua guak ibiltzen dira, ez da? Eta gero ja kuadrilletezunean daia edo inguruko horrezetatik, baina afizinoi haukon jentiak edo horretzen, baina... Eta horre bai txapelketa horrele premioa da, ose ematen du premio? Txapela eta dirua eta... Baina, bauko, horre pike darra dago. Bai, ez tekerretxa, ez hautan egartzen du hortzea, dakagun portu txiki hortan, eta polita izatek ikusteko, Gara golpia. Politak hartzen dira hor, Albotik ikusteko. Albotik ikusteko, guantxe zandek egila, bai. Bueno. Zemu zuaz horrekin? Ni listo. Vale, guain itzazu berdina feta gazta horrekin. Baina, bueno, dena ez, most hartu bastar bat, eta hola, intzazu... Hor zein dituzu, 10 pusketa, hor 10 laukitxo, hola, pusketa bat hartu bihaz batekua, eta hortikan 10 pusketa holatea, bale? Hauen nik alde batetikan eman ditete hurra, huelta eman, eta hauen beste aldetikan, eta kuiatxo honei ez zailo askoin behar, hauen xamurra da, Leno Mikelek esplikatu duen bezala, hau da txikilla, loriak enduta sekan, baina hauen xamurra da, hau da alda moztu eta gordini janen txaladan, Orduan hemen ingo deuna da, buelta eta patleian gainean. Hemen txaure berotzen dakau, inbiardetena da, arrautza irabiatu, eta hemen martxan jarri. Joseba holan ondo? Itxu gara bera edo? Ezin jobe. Nauzi aiz ez diak, denborak ematen. Harinei bezazan. Ondo. Bueno, eta geho, a ber, festaz gain, egunokotasunean, zertaz bizi aiz, zer nuniten dek lana, gaizka? Bueno, harina oin dauz beste bihar mota batzuk, amarero eta beste gauza batzuk, gaur eunin irakasle nabil, eta hori, beti aldala itxaso inguruan, itxasua nire pasinoia eta nire biltzen az. Nun ibiltzeaiz, nun naiz irakasle? Ni gaur egun deban, azkaneko urtietan deban nabil irakasle eta zonalde edarra. Herri polita bai, deba, Bai. Itain ere artian da ona, ez da? Zautza eta lekeitxo arten, deba. Bai, da leku ederra nire pasinoia disfrutatzeko. Zein dekire pasilloa? Surfa. Surflari jaiz, bai? Bueno, surflari jaiz dakitz. Flota etxen du. Zibiliko bai, seguru. Eta, ze gustatzen zaizki, nundik noa ibiltzea iz? Nundik zein dekire olatu maitia, zein dekire gustatzen zaizki? Hori bakizu, hori da, zukonduz dakingo zu, esatia mogura, ez? Perretxiko sale bateri, nundoz perretxikua. Epa, bantxe esan deke gehiago, ondo aiaiz. Surfista hona aiz, izilik egon aiz ta. Olatu una zarautzen, da mundaka. Vale, jende dakin lekuan, Ondo aiaiz. Egia esan, bastarrak, egia esan surfa ze polita dan, ze gauza erra, baina beti intzaizkiu playak, Guzurrek ez duzango, neu nahiko berandu hasi nintzen, orduan neu horren kaltetariko bat izango nazi igual, baina... Egia esan, guk igual gaizki oitu behare bai. Oindala 30 urte surfite genuen zauzko ondartzan, bakarri zeunden. Lagunan bila jute zinean surfiteko. Bakarrik nago, eta nurbait irriarder urreetan juteko. Gaur egun ez tozutzen hori. Gaur egun jata isilikan, laguna izan ez, Oire marka. Bueno, eta zesan bernian. Bueno, bideiak eta iteituke bai surfan arira? Bai, saiatzen gara, aldan, jentik esango oporrazko gauzela irakasliok eta hori. Aprobetxatu. Da opor danak, bertara, surfera... Launa perdia zarratuta daukatez, beti surferako etxotez eta... Launtzia. Baina danak, egizan, viaje danak surferako. Guk surfea bidai asko inditugu eta lagunak ez dianak surfistak bai etortzen dira. Igual Mexiko aldea, Sudafrika aldea, hor beti surfa aitzaki bada, noa baitea juteko. Eta surfa da, goizeko movimentu bat, arratzaldeko momentua, baina gero nahi beti guztetzai bai merkatuak ikustea hun, leku berria, kultura, azkenian lekuta jutezean nian, gauza bisitatu inberdia.
launari proposatuko zate hori zen, animaten badira. Noski, eta hola bentak argazki batzuk ateatzea kanpoan, saio da benian, Txarra. Gauza tingo deken. Larrei edo ondo gozo. Ezin hobe, geho hemen jarriko dugu erdinan, hemen indeun tartarran, hola, mondongito elregar ba, baina hauek ingoituzu bazterretik bota. Hemen 10 pusketa esan dizut igual gehitxo jarrituzu, baina zula sai. Beitu, jarriko dituzu horiek, bale? Hau geho joingo du beste entxaladat. Jun hemen pusketa jartzen, eta hauek bai horrelaxe, gainetikan jartzen, bale? Venga, hemen ibiarretena da, hau erre. Bueno, ingoitutena da, hauek hemen erre, a ber, bat nahet zuek ikustia, beitu nola teatzen dian, Ingoitugu horrela bota, beitu, tiki, bale? Utzi, ondo itia, eta pixka morenito jartzen dianian, hartzen dut hemen espumaderatxua, eta egite ditugu atea. Eta egiten goitut horrela desente, bale? Venga, batzu egin ditut, beste batzun bilan nijoa, bale, horrela xe. Eta hori gaizka, egin bota hori egarrazoia, jarri hor buelta guztien, eta gero haure bai erdian jarri jok. Bale, oso ondo. Bueno, hor dun noa nio juntzea surfea, urrutiena noa juntzea. Bueno, holan, urrutien esango, honek, Australia, Indonesia, Maldivas... Australia nun ibilizinan, haundila datagua. Gold Coast. Ze leku beharra, Costa Este, leku beharra da hori. Gero, asko gustatzen horre asko bilintzana, Byron horrek... Byron Bain, ze leku beharra, Lenos Jet. Ni horre honitzen bagizu zenekin, Nakor Marquez bagizu zindan, konkista horia. Ni honitzen, bai. Zarautzen inoz koinzidu deuretan. Bai, oso surfista da. Beak, ikasizun surfiten, hoi gezurra matau, Saustar bat Australia juntzan. Neu bai, Gu bizitan, da, ikasizun surfiten. Neu bai? Bai? Ni surfinez ganora bertan hasi nintzen, Australian. Bai, bertan gaixotu nintzen. Bai? Bai. Gaixotasuna barroño sartzea hori, Bai, bakizuzuk. Nako reala izan zen handik etorri eta ge uretako motu bat, olatu dondik hartu eta jarri bildurri gabe hori. Hola, mondongi joar bat. Vale, hau listo, hoi listo, hau hemen utziko deu, errengo zeiguta bestela. Honei botako jotena da gatza puntu txiki bat. Vale, hemen inditugu kurruskari txiki hauek. Horrela xe botako jo gatza pixkat. Vale, ezin hobe. Ona, eharra inde gaurkoan. Eharra, honei betu, hau indeken, hemen indeken. Hola xe, oso ondo. Hemen indeken vinagre eta hau, martorrekin haure adibidez, atuna gordina moztu. Eta hau gainetik bota, eta egiten dek plater bat eundokua. Hemen atuna gorria engo bauan almuan. Gauza harra. Betu, betu ze. Itxuri bai, Betu, Boa. Hemen ingo ziuna hola botako ziau. Gaztai, bale. Piskat, hemen de bai gure pikuei. Bale. Eta guain inberdi hona da. Botako jau. Piska raiatuta. Nintxa horra, bale. Horrela, xe. Piska baino gehiago igual pare bat botako zizkiot igual, Eharra, itxuria. Eharra indio platera hor. Txala berezia, bestera batekoa, Hauzi esan biko, tantzarrari kokotak entzeko. Bai, Ona. Bueno, eta hemen ningo deuna da. Menta ostua jarri, horrela xe, eta kurruskari hauek, gainetikan, dana botako ditugu. Horrela xe. Eharra, itxuria. Venga, listo. Hauzi. Bueno, eta eskerra bukatu deun hau, eta gaur egun bat horren, hemen dakau kuiatxo, piku eta feta entxala da, eta ihun biharkoek ziztu bizian, ez da, legitio aldea. Seizan, da, bueno, urrengurako bakizu nahi gozu torri batelian, lekueko azu, han betido... Ogore bat, gaur hemen gatu berna gau ez txukuntzen da gauza baskatiteko, baina eskertuta zio gaizka, ogore bat, placer bat, eta betikua, festa giruan, ondo pasa, eta ez pasa, inorre ez molestatu. Aio launak. Ondo hili. Agur.